parez pare ditugun erronkak kolosalak izanagatik, gure aurreko askok eta askok, historiako une ezberdinetan aurre egin behar izan dieten erronkak baino desente xamurragoak baldin badira, ez daukagu inolako eskubiderik amore emateko, ez daukagu inolako eskubiderik Euskal Herri independente, sozialista eta feminista bat erdietsi eta gure azken helburu guztiak eta haietako bakoitza ez lortzeko. Zin egin baitiogu Euskal Herriari bere lekua munduan eta geroan finkatuko diogula. Aitzina jo, aitzina, aurrera, lagunak, aurrera, gora Euskal Herria askatuta, gora ezker abertzalea, gora herria!